Eskerrik asko denei onera hurbiltzeagatik eta antolatzaileei ekitaldi hau antolatzeagatik. Argi da ona da, aldez aurretik egin den aurkezpena oso ondo etorri dala, pixkat gaia kokatzeko eta ondorengo mahai ingurua elikatzeko ere baliogarria izango dela. Lehen aipatu den bezala, solasaldiaren gaia izango da iraunkortasuna eta hazkunde ekonomikoa, eta bereziki bi galdera nagusi erantzun nahi zaie. Lehenik eta behin, zein da iraunkortasunaren irizpidea negozio estrategian txertatzeko bidean, eta bigarren galdera izango litzateke, hazkunde ekonomikoa eta iraunkortasuna bateragarriak aldira. Eta orduan, gure planteamendu guztia horren inguruan antolatuko dugu. Mahai inguruaren nondik norakoari dagokionez, lehenik eta behin, nik hizlariak aurkeztuko ditut, laburki bada ere, ondoren hizlari bakoitzak edukiko ditu 5 edo 7 minutu bere planteamentua azaltzeko. Ostean, bakoitzari galdera bana egingo dizuet, pixka bat eztabaida hasteko eta pizteko, eta helburua da alde neurrian zuen artean ere eztabaida eta trukaketa egon dadin, eta azkenean komentatu den bezala, bai hemen modu presentzialean zaudetenei eta baita online bidez ekitaldia jarraitzen dutenei, aukera izango dute, beren galderak planteatzeko, eta nik helaraziko dizkizuet. Beraz, hizlarien aurkezpenari dagokionez, hasiko gara, Iratxe Olabarrirekin, bera bilbotarra da, Bilboko Ingenieritza Eskolako Telekomunikazioetako ingenieria da, azken ikasketa urtea Bresteko École Nationale Supérieure de Télécommunication de Bretañen egina du, eta karrera amaierako proiektua Sydneyko Redfern Broadband Networks Startup-en gauzatua dauka. Australiatik bueltan, Inge Timen hasi zen lanean 2002 garren urtean, eta ordutik bertan jarraitzen du, beti salbenta mundura lotuta. Hasieran tren trakzio eta energia sareen alorretan, eta 2007tik gaur egun arte, portu eta itsasontzien trakzio sektorean salbenta arduradun bezala. Ondoren daukagu Gotzone Olarra, bera ere bilbotarra, kazetaritzan lizentziatua da, 20 urte daramatza Oxfam Intermonen, non voluntario gisa hasi zen, bidezko merkataritza arloan aritu da urte askotan, eta gaur egun kanpaina arloan dihardu voluntarioen taldei bultzada ematen eta ekintzetarako baliabideen diseinuan. Kanpainok egiten dira bidezkoak ez diren egoerak salatzeko, proposamenak aurkeztu eta eztabaida publikoa sustatzeko eta bultzatzeko, eta inzidentzia politikoa edukitzeko alden neurrian noski. Eta azkenik daukagu Ibon Antero, industria ingenieria da, BMA gradu ondoa dauka Mondragon Unibertsitatean kooperatibigintza espezializazioan, bere ibilbide profesionala Arraseteko esperientzia kooperatiboari lotua dago, ikerlan ikerketa zentroan hasi zen ikertzaile, eta ondoren Mundukide Fundazioan Latinoamerikarako garapenerako lankidetza programen arduraduna izan zen. Gaur egun Mondragoneko gizarte eraldaketaren arduraduna da, eta taldeko kooperatiben iraunkortasun estrategiak garatzen laguntzen du, 21. mendeko gizarte eta ingurumen erronka handiei erantzungo dien lankidetzan oinarritutako ekosistema berritzailea sustatuz. Beraz, behin aurkezpenak eginda, pasa gaitezen hizlari bakoitzaren aurkezpenetara, eta ondo iduritzen bazaizue, Iratxe Olabarrirekin hasiko gara. Zurea da hitza. Egun ondan hori, eskerrik asko eguzki aurkezpenagaitik. Eskerrik asko bai euskarari elkartea osatzen dozun guztio bai, jardunaldi hau prestatzagaitik, agozan egoeran, esan erraza izango, eta gu gonbidatu gaituzuelako. Ingetiamentzako hori bada hemen egotea. Eguzkik esan dauen lez, 18 urte daro da ingetiamen lanean, beti salmenta mundura lotuta, eta agian solasaldi honetan ingetiam kokatzeko zer garen, nortzuk garen eta zer egiten dugun laburki azalduko dut. Ingetiam energia elektrikoaren eraldaketan espezializatuta dagoan nazioarteko talde teknologikoa da.
Gu 1972. Urtean sortu ginen Bilbon, gaur egun sedea Zamudion daukagu, baina mundu osoan zehar edatuta gagoz. 4.100 pertsona gara eta 24 herrialde baino gehiagotan finkatuta gagoz. Gure garapen teknologikoa ondoko produktuetan oinarritzen dugu. Alde batetik potentzia elektronika, inbertsoreak eta frekuentzia konbertidoreak bitarteko. Beste alde batetik kontrol elektronika, hemen babesgailuak eta kontrolagailuak daukaguz. Eta hirugarrenik indar markapenean, indar hemen bertan behasainen dago, egiten dugu zen makina elektriko eta hidrauliko rotatiboak. Hemen motorrak, sorgailuak eta ponpak daukaguz. Gainera, gure eskaintza guzti hau, ingenieritza eta automazizazio proiektuek, bai eta lan eta mantentze zerbitzuek ere osotzen dabe. Beraz, gure produktu, sistema eta zerbitzu guzti honik ze alorretan erabiltzen dugu, ez? Adibidez, energia eolikoa, 80. hamarkadatik gauz energia eolikan lan egiten eta gaur egungo merkatu kuotaren 8% daukagu. Energia fotovoltaikoan, gero eta gehiago garatzen dabilen merkatu badala, energia hidraulikoan, itsas trakzioan, trenen trakzioan, mehatzaritzan eta metalen eraldaketan eta energia elektrikoaren sarearen sektorean. Hemen azpiestazioak barne. Beraz, azken baten, INGTAMek daukan helburua edo beti bilatzen dauen helburua da, gero eta eragingarriagoa izango da energiaren sortzea, garraioa, banaketa eta kontsumoa bilatzea. Hori da gure helburua. Eta horretarako ikerketa eta garapena ezinbestekoa da. Ezin dugu ikerketa eta garapen barik ez ginak hemen egongo. Hain zuzen, gure urteko fakturazioaren 5% urtero ikerketa eta garapenean inbertitzen dugu. Beraz, argi dago, momentu honetan, transizio energetikoaren une garrantzitsu baten bizi garela, eta klimaren emergentzia gerotan nabariagoa da, ez? Danok bizi dugu munduko edozein lekutan eta pertsona guztiok une oro. Beraz, enpresetan esfortzu bat, berezi bat egin behar dugu, zertarako. Gizartea deskarbonizatzen laguntzeko eta gero eta elektrikoagoa eta iraunkorragoa dan gizarte bat lortu ahal izateko. Eta zentzu horretan, INGTAM taldetik 2019-2021 plan estrategiko berri bat sortu dugun, non gure helburu estrategikoak, usueko oso ondo azaldu dauzen, Agenda 2030ko helburu jasangarri horrekaz lerrokatzen dugu zen. Eta gure helburu garrantzitsuena jasangarritasun hirukoitza izango da. Bai soziala, bai ekonomikoa, eta ingurumenari dagokiena be. Eta ikusiko dugu zergatik soziala, gure interes taldentzako eta batez ere gure baitan dagozan pertsonentzako garapen aukerak sortu behar dugu. Baina beti ere ingurune babestu eta osasungarri baten barruan. Ekonomikoa, ezin dugulako biztaz galdu, hazkundea bermatuko dauen errentagarritasuna bilatu behar dugula. Eta azkenik, eta pareko, garrantziz pareko zelanez, ingurumenari dagokiona. Lehen esan dugu zen gure produktuak, gure zerbitzuak eta gure eskaintza guztiek guztiz errespetatu behar dabe ingurumena. Eta horregatik, gure administrazio kontseiluak, erantzukizun sozial korporatiboko politikaren esparruan, Agenda 2030ko 17 helburuetatik 8 hartu dauz eta horrekaz lerrokatzen gara. Zergatik 8 horrekaz? Esan dugun plan estrategiko honetan gauzatu dugun misio eta ikuspegiagaz lerrokatuen dagozan 8 izango dira. Eta helburu honek lortzeko, zer esan handia dauka gure INGTAMek beraren izaera teknologiko eta industrialak. Orduan, labur ikusiko dugu zein dan gure misioa eta zein dan gure ikuspegia. Gure misioa, trantsizio energetiko globala bultzatzea izango da. Eta horretarako, lehen esan dugu zan 3 vektore teknologikoetan, guk goi mailako teknologia garatu eta aplikatu behar dugu. Eta zein da gure ikuspegia, hemendik eta belaunaldi bateko epean, non kontsumituko dugun energia gehiena berriztagarrietatik etorriko dan, INGTAMek erreferente izaten jarraitu gura dugu energia horren sortzean eta eraldaketan. Eta horretarako zer? Ikerketa eta garapena, ezinbestekoa da. Ikerketa eta garapenean jarraitu behar dugu gure eskaintza guztia ahalik eta lehiakorrena eta pertsonalizatuena izan daiten.
Beraz, argi ikusten duguna da, INGTAMek azken baten apostu oso gogorra egiten dauela energia berriztagarrietara eta energia barria kontsumitzera zuzenduta dagozan produktuen garapen horretako apostuan, ez? Eta hori zergatik, guk badaukagulako teknologia bat, eta teknologia hori azken bedez, irtenbide izango da gizartea deskarbonizatzeko, ez? Edo horretan pausu garrantzitsu bat emongo dugu. Eta orduan, zentzu honetan, gainera guk badaukaguz gure makina elektrikoak eta frekuentzia bihurgailuak lehen esan duguzanak, eta horrek erabiltzen dugunean, efizientzia energetikoaren hobekuntza oso nabari izango da sektore askotan. Lehen esan dugun, industria sektoretan, mehatzaritzan eta itsas garraioan eta tren trakzioan bereziki. Ze momentu honetan bagoz bebai berba egiten mugikortasun jasangarriari buruz. Eta itsasontzietan eta trenetan. Hain zuzen, garraio bide honek sortzen daben kutsadura, gure produktuei esker asko murrizten dugu eta kasuren baten guztik desagertarazi bebai egin ahal izango dugu. Erozak, momentu bat eukiko dugu azkenango astetan barrietan egondan, hortze itsasontzia, Euskadi mailan lehenengo izan dena, igual apur bat komentatu ahal izango dugu. Sistema hibrido bat dauka eta itsasontzi elektrikoa da, hemen garatu duguna. Beraz, azken baten, INGTAren enkarpena zer da? Deskarbonizazioa, etorkizun elektrifikatu bat lortzea, eta horretarako protagonista izan gura dugu, eta uste dugu izan gaitekezala, transizio energetiko honetan. Eta guzti hori esan dugu moduan, jasangarritasun hirukoitz horretan oinarrituta. Gutzako hiru hanka horrek, ingurumena, pertsonak, soziala eta ekonomikoak izatea zinbestekoa dira, eta ez gutzako bakarrik ulertzen dugu edozein negoziok gaur egun aurrera egiteko eta garatzeko hiru hanka horrek eduki behar dauzela. Eta hanketako batek bera egiten bada, egonkortasuna galtzen da eta proiektuak bera egin leike inolako arazo barik. Eta hori, gutzako kontutan edukin da INGTAmen bihotza pertsona garala. Pertsona gara inolako zarantza barik, gure aktiborik garrantzitsuena. Eta horregaitik proiektu honeri eta pertsonak berehala atzekitzen gatzakoz guk sortzen duguna gero eta konbentzituago eta gero eta kontzientziatuago gagozalako gudanok egiten dugun lanak zelango garrantzia daukan danok bilatzen gagozan jasangarritasun honetan. Eta pertsonak erdibidean izatea, INGTAmek betidanik eduki dauen oinarria da. Bai, 72an hasi ginen 10 pertsona ginala, eta gaur egun 4.100 gara, baina beti INGTAmen garapena banakako pertsonen garapenean. Oinarritzen dugu hori, gure nagusiek lortu eben, hainbesteko urtez eta hainbesteko esfortzuz eta dedikazioz, eta gure erronka hori da filosofia hori hartzea, eta filosofia horri eustea hasten garan enean, dana ondo badoa, hasten jarraituko dugu. Orduan, pertsonak oinarri izan da, INGTAM taldeak argi dauka hazkunde ekonomikoak etorkizuneko horrek lotuta egon behar dauela ingurumena guztiz errespetatzeagaz. Ezin da izan beste modu baten. Eta horregaitik, protagonista edo behintzat aktore printzipal izan gura dugu transizio energetiko honetan, guk jakin badakigulako eta danok badakigu etorkizuna barriztagarri izango dela, ala ez dela etorkizunik egongo. Eta hori da INGTAmetik izan gura duguna, hori da guk kokatzeko laguntzen badugu jasangarritasunaren bide honetan. Eskerrik asko. Denbora agortu dodan. Oso ongi. Agortu dut, justo. Denbora motzean, oso ondo orkestu duzu azken finean, bai zure enpresa eta egiten duzuten lana. Pasa gaitezen orain, Ibon Anteroren orkezpenera, zurea da hitza. Eto, mila esker, lehenik eta behin euske aurkezpenagatik eta gonbidapenagatik ere aberasgarria, interesgarria eta aberasgarria da olako espazioetan parte hartu eta elkarrengandik ikasten joatea. Nik hiru ideia edo hiru mezu laburre bota nahiko nituzke hasiera batean. Lehena, guzti honen funtsean edo oinarrian zergatiak, zergatik eta zertarakoak, hori inguruan ideia batzuk. Ostean, honekiko hurbilpena zein izan den, gure kooperatiba esperientziatik eta kooperatiba eredutik zein den hurbilpena, eta hirugarren ideia moduan zertan ari garen, orain gaur egun.
Orduan, azteko lehenbiziko ideia horretan eta apur bat, aurretik bai zuek eta hasierako sarreran esan dien ideiekin lotuz, enpresaren ikuspegitik gero eta presentzia edo interpelazio zuzenago badago, mundua pertsonak eta opardutasunaren inguruan rol aktiboago bat edukitzeko, ez? Nolabait, aurreko mendean enpresaren ikuspegitik justizia soziala, giza eskubideak eta alderdi sozialetik eta egon dira foko asko, baina nolabait konturatu gara sistema ekonomikoa sistema ireki badala, ez dela sistema itxi bat, behar dituela sarrera batzuk, baliabide natural batzuk, eta badituela irtera batzuk, hau da, hondakinak eta emisioak eta barre sortzen dituela, ez? Orduan, nolabait badago funtsean paradigma aldaketa bat, eta nik esan guruke bi ideia edo bi zutabe dituenak, ez? Batetik, aurretik aipatu den aldaketa, hau da, aberastasunetik ongizaterako aldaketa, barte produktu gordinetik haratago zer, hori nolabait eraldaketa funtsesko bat, eta bestea, esan guke dela, ekonomia edo sistema degeneratibo batetik, hau da, ekoiztu erabili eta bota, nola pasatzen garen sistema regeneratibo baterantz, ez? Hau da, ekonomia zirkularrean eta berreralpinean oinarritua dagoen sistema batean, ez? Orduan, nolabait, enpresa eta erakundeak horretarako diseinatuak egon behar dute, hori da erronka, nolabait, eta horretan planetaren muga biofisikoak, eta pertsona eta gizartearen ongizatea zentruan eduki, ez? Eta nolabait honek eskatzen duena, ez da hazkundearen ritmoa aldatzea, baizik hazkundearen izaera eta norabidea aldatzea. Eta nik uste, gaur egungo kontestuan, horretarako teknologia garapena badugu, baina horrek norabide bat behar du, ez? Nik uste, bai enpresetatik inbertsioak eta erakunde publikotatik politikak diseinatzerakoan, helburu nagusi horiek eduki behar dira zentruan, ez? Gaur egun, bolo-bolo gabitz danok, Europar errekuperazierako fondoekin zer, nik uste, fondo horiek aukera paregabea, historikoa, eskaintzen dutela, hazkundearen norabide hori eta izaera hori aldatzeko. Eta bigarren ideia guzti honera, pixkat Mondragon eta izaera eredu kooperatibo honetatik egin dugune hurbilpena zein izan da, ez? Hasteko egin duguna da gure barrura begiratu eta ikusi zeintzu diran gizarteari ekarpena egiten dioten elementu propioak, ez? Eta nolabait, balioan jarri jada egiten duguna, baina era berean galderak egin ere, pixkat garapen iraunkorrerako marko honen barruan, galdera horiek mugi dezaten gure sistema gauzak hobetzera, ez? Eta hor identifikatzen ditugun hutsuneak hobetzeraz. Orduan, abia puntu moduan identifikatu ditugun elementu hauek, nolabait gure eredu kooperatiboak gizarteari egiten dion ekarpenaren inguruan, zerikusia daukate lurraldearen garapen sozioekonomikoan erreferente garen sistema bat garela, nolabait etorkizuneko pasadako gaur egungo eta etorkizuneko belaunaldiei begira dagoena, aberastasuna sortu, baina era beran banatzeko gaitasuna duena, hau da, ez da modelo nordikoetan edo lehen aipatu den moduan sistema publikoak berbanaketa bat egiten duela, baizik gure kasuan ulertzen dugu, banaketa hori hasieratik ematen dela, horregatik ez dugu berbanaketaren inguruan hitz egiten, baizik aberastasun banaketaren inguruan. Ereduak berak uste dugu pertsona erdigunea jartzen duela, demokrazia ekartzen duelako enpresara, eta gobernantza ereduak berak bermatzen duelako transparentzia parte hartze integral bat, bai jabetzan,
bai kudeaketan eta bai etekinetan. Uste gu ere enplegu iraunkorra ez bakarrik kantidadean, baizik kalidadean ere helburu sozial moduan ekarpen interesgarri bat egiten diogula gizarteari eta gure inguruko gizarteari ere. Gure ekosistema bai uste dugu interkooperazio sistema eta mekanismo interesgarriagoak ditugula nolabait elkartasuna bultzatzen dutena kooperatiben artean, baina horrek ere arlo enpresarialean indarguneak eta resilientzia ematen dutenak. Sortzen ditugula ikerketa eta garapena enpresa eta unibertsitateen arteko gaur hemen ditugun ekosistema modukoak, non ezagutza eta sorkuntza lurraldeari atxikituta geratzen den. Eta hortik haratago, enpresa jardunaz haratago, hainbat ekimen egiten direla, nolabait kultura, kasuan hainbat kooperatiba euskararen erabileran eta sustapenean oso konprometitu badaude, gero ikusiko dugun moduan, baina badagoela enpresa jardunaz haratago beste aktitude proaktibo bat gauzak bultzatzeko ez. Orduan, hortik haratago egiten ditugun galderak, generan sektore anitzetan ari dihardugun kooperatibak gaude, bai finantza alorrean, bai distribuzioan, ezagutzan eta industrian batez ere. Mondragon taldeak 100 kooperatiba inguru ditu, 170 industrian izango da. Orduan horretan, sustatzen edo bultzatzen ari garena da, lehenik eta behin, aurtengo kongresuak definitu duen urrengo 4 urtetarako politika sozioenpresarialak erronka estrategiko moduan jartzen du iraunkortasunaren marko hau, ez? Eta nolabait, egiten duguna da, enpresa kooperatiba bakoitzaren sektore produktu baliokatearen azterketa eta bertan nolabait ikusi zeintzu diran bere jardunean relevanteak edo eraldatu beharra dituen alorrak eta hori horretarako gero hobekuntzak eta planak definitu, ezta. Nolabait nik uste guzti honetan badagoela enpresa alorretik kudeatzen dira gai asko, kudeatzen dira finantzak eta ekonomia, kudeatzen dira personak, baina gero eta gehiago kudeatu behar dira beste gauza hauek ere, ezta. Euskararen alorra berdin, kudeatzen ditugu lebitasun tasak, euskararen eta bileretan, eta kudeaketa horrek neurgailuak definitzen ditu eta horretarako hobekuntza planak definitzen ditu. Ikusten iraunkortasunaren marko honek, aktitude edo zera berdina, sistema berdinak, arlo estrategikoan definitu zeintzuk diran eraldatu beharra ditugun sistemak, prozedurak eta gero horretarako estrategiak eta ekintzak garatu. Horretan ari gara, azkenean enpresa eta kooperatiba ezberdinak ibilbide garapen evolutibo ezberdina daukate, baditugu eroski moduko enpresak jasangarritasuna, osasuna zentruan jarri dutenak duela denbora bat eta ibilbide bat eginda daukatelak. Beste finantza alorrean laboral kutxak adibidez ere ibilbide luze bat dauka guzti honetan. Segurazki industrian daukagu aurrera pauso eta erronka handiena. Eta nolabait markatu duguna da kooperatiba bakoitzaren estadioa zein dan eta hurrengo estadiora mugitzeko zeintzu diren pausoak, estrategiak eta erronkak. Euskarera laburrean, ez da denbora pasan da izen, edo... Eskerrik asko Ibon, hain aurkezpen argia eta pedagogikoa egiteagatik, eta orain pasatuko gara 3. azalpenera, Gotzone Olarrak egingo duena, zure da hitza. Eskerrik asko, eta eskerrik asko gonbiteagatik. Oxfam Intelmon lankidetzarako erakundea izanik, hasierako hitzaldian ikusi ditugun helburuak bultzatzea, azken batean du helburu. Orduan,
ez dut errepikatu nahi, esan dena, nahiko argi azaldu dira, baina bai azpimarratu nahiko dituzke gauza batzuk, ez? Helburuok bost aldaketa bultzatu nahiko dituzketela, eta bata eta aurreko hitzaldiaren izenburua zena, inor atzean ez ustea. Garapen iraunkorra ardatz bilakatu dadila, ekonomia eraldatzea, bakea bultzatzea, eta mundu mailako hitzarmena, helburuok mundu mailan bete daitezen. Helburuok mundu osorako direlako, eta bai gertatzen dena da lurralde bakoitzari egokitzen zaizkiola, ez? Adibidez, 7. Hartuko bagenu energiaren arlokoa, herrialde batzutan egin beharko dute lehenengo eta behin jende guztiak argi indarra izan dezala, eta beste lurralde batzuetan gertatuko da aldiz energia kontsumoa murriztu behar dugula. Orduan, oso muturreko helburuak ematen du direla herrialde batzuetan zein besteetan, baina beti kontutan izan behar da bai hemen eta orain, hemen Euskal Herrian eta oraintxe gaur egun egin behar duguna, baina baita ere guk hemen orain lan egin duguna eta etorkizunean egiten duguna beste leku batzuetan zer eragin daukan, eta baita ere kontutan hartu behar dugu, batez ere etorkizunari begira, datozen belaunaldiei begira, zer egiten du ari garen orain eta zer eragin izan dezaken. Erronka denok bat egitea. Denok bat egitea, enpresak, gobernuak, hiritarrak, maila guztietan. Eta mugarria zein da, azken batean borondatea behar duela bakoitzarena, denena, voluntarioa dela eta, kontsentsura heltzea ez dela gauza erraza, ez? Oxfam Intermonek UNICEFekin eta World Wildlife Fundekin garapen iraunkorra bultzatzeko aliantza osatzen dugu eta, hasi ginen hasieratik, 15-etik bultzada ematen. 16an atera genuen lehenengo urtea beteta txosten bat, eta, hor ikusi genuen ze bide daramagun kasu honetan estatu mailan. Eta, hor azaltzen zen bidea, etzan egia esan oso ona, aurrerapenak oso gutxi ziren. Hor aipatzen genuen behar zela lidertza, behar zela estrategia, behar direla zehaztu adierazleak eta politikak aldatu egin behar direla. Adibidez, gauza batzuk edo proposamen batzuk azaltzearren, gizarte babeserako inbertsio publikoa behar zela, osasun sistema indartzea eta baliabideak eskaintzea, soldata arrakala, genero soldata arrakala bereziki ezabatzeko neurriak hartu behar zirela, energia berrigarrien aldeko apostua, pobrezia energetikoaren aurkako borroka, lan duinerako adibidez gutxieneko soldataren igoera, karbono gutxirako transizioa bultzatu, migrazioentzako bide seguruak ezarri, edo garapenerako hitzarmen globala. Oxfamek bereziki desberdintasuna lantzen du, batez ere azkenengo urteetan eta hor 10. helburua hartuta, hor aipatzen genituen, orduan, 16an, lan duina behartzela bultzatu, bai ordutegi dagokienaz eta bai soldatari dagokienak, ez? Gutxieneko soldataren igoerarekin, bat 10 eskalan sartuta, eta genero soldata arrakala desagertaraziz. Behatzala bultzatu bidezko fiskalidadea
zerga saiesketen kontra eta privilegioak hautsita. Behazala osasun eta hezkuntza errekorteak desegin, orduan egin zirenak. Gizarte babeserako aurrekontua igo behartzala, lankidetzarako baliabideak gehitu, eta ekonomia eta gizarte eskubideak bermatu lehentasuna emanik konstituzioa bera aldatuz. Orduan 16an, aurrera pausoak oso gutxi ziren. 19an antolatu genuen beste batzuekin batera 2030 agendari buruzko aktorean itzen foroa, eta hor landu zidan alburuok 3 galderaren inguruan. Galderok ziren, barne produktu gordinaz gain nola neurtu garapen iraunkorra, lehen ere zehozara entzun dugu horren gainean. Bigarrena zan, zer neurri hartu beharko lirateke inoratzean ez usteko. Eta hirugarrena zan, nola egin elikagaien ekoizpena eta kontsumoa iraunkor bilakatzeko, hain zuzen ekoizpen sistema horretan ikusten direlako gap asko. Taldetan banatuta eta adostutakoak izan ziren argitzekoan jendeak adierazle ekonomikoak ez direla nahikoak, lehen ere esan dago hori. Batez ere adierazle ekonomikoak epe laburrekoak izaten direlako eta epe luzerako eraginak, ondorioak ez dituztelako ikusten. Sartu beharko lirateke gizarte eta inguruari buruzko adierazleak. Lan ikusi dugu, gizarte aurrera bidean indizea, alako proposamenak izan ziren asko, neurtzeko benetan, edo berdefinitzeko benetan zertan hazkundea edo zertan garapena zeri esaten zaio. Zer egin beharko lirateke inoratzean zuzteko? Hezkuntza, osasuna eta politiko publikoak orokorrean ekitatiboak izan beharko lukete. Behar da baita ere ekonomia politikak, fiskalidade politikak, lan inguruko politikak berritu. Indartu egin behar da gizarte babesa eta sarrera bermea eta jakina genero desberdintasunaren aurkako borrokan. Lankidetza, nazioarteko lankidetza, ari garenean pentsatu behar dugu ekidadera jotzeko lankidetza izan behar dela eta ez interes gutxi batzuen ingurukoa. Arlo publiko eta pribatuaren arteko akordioak behar dira, jakinda enpresak oso eragile importanteak direla, protagonistak direla gure bizimoduan, eta horiekin nahi eta nahi ez lan egin behar dela. Arlo pribatuari eskubideekiko eta iraunkortasunarekiko konpromisoa hartzeko eskatuko genieke. Baita ere, importantea da baztertuak parte hartzeko aukera ere izan ezaten. Eta, lehen esan dudanez, araudia ere egunaratu, eskubide sozialak eta inguruko eskubidea lehen mailara ekarrita, bigarren mailakoak edo simbolikoak izanik ezingo direlako garatu. Eta azkenik, nola elikagaien kontuan, eredu bidezko eta iraunkorrerako legeak bultzatu behar dira.
eta adibidez, Europa mailan PAK esaten zaiona, ez dago bide horretatik. Behar da arlo osoan, nekazaritzan, abeltzantzan, ekoizpen aldaketa estrukturala, eta beharrezkoa litzateke baita ere kontsumo ohituran aldaketa guzti hori euskarria izan ahal izateko. Hori 2019an zen, eta hori guztia akabo. Akabo zen, 20an mundua etentzan, eta etenaldi horretan sartuta gaude, eta etenaldi honek mundu mailako krisia baino gehiago larrialdi egoeran gaude sartuta, eta eragina oso handia izango da. Estatu mailan kalkuluak esaten dute, barne produktu gordina 12% jaitsiko dela, langabezia igoko dela 18%, milioi bat pertsona gehiago pobrezian biziko dela, 10 milioi pertsona inguru biziko dira pobrezian, populazioaren 23% inguru. Mundu osoan izango dira daudenetik eta gehiago 1 milioi pertsona gehiago pobrezia larrian. Eta, finantza publikoak, behar ditugu, diru publiko horiek, orain inbertitu beharrezkoak diren kontuak, baina kutxa hori ustuz eta ustuz joango da, defizitak gora egingo du, zor publikoa igoko da, eta nolabait itzuliko gara 2008 edo urteko egoera horretara. Orduan momentu hartako gobernuek gurean eta beste leku gehienetan esango nuke, errekorteetara jo zuten, gauzak zuzentzeko edo, lana reforma, zergen igoera, gure galdera izango litzateke hori da bidea larrialdi egoera horretatik ateratzeko, hori da errepikatu nahi duguna, orduan errekorte horiek eta jende asko atzean utzi zuten, jende hori oraindik ez da zulo horretatik atera, orduan ze eragin izango dituzkete horiek. Orduan, larrialdi egoera denez eta larrialdi egoera mundiala denez, behar da bestelako konpromisoak eskatzen ditu, denen konpromisoa eta ez ohizko neurriak ere bai, adibidez guk proposatu dugu irabazi ez ohizkoak izan dituztenei ahalegin gehiago eskatzea, egoera honetan batzuk asko galdu dutelako, baina izan dira ohi baino gehiago irabazi dutenak. Zerga berriak ezartzea, adibidez, internet mailan edo fiskalidade mailan, azken aldian izan da kongresuan hori aprobazioa, eta nazio artean, denon artean laguntza zabaldu, pandemia mundu osoan zabaldu delako, eta gertatuko delako herrialdeen arteko zuloa orain baino handiagoa ere izango dela. Behar du egoera honek esango genuke gizarte kontratu berria. Hiritarren, enpresen, gobernuen, merkatuaren arteko gizarte kontratu berria. Lehen aipatzen zen eta beti esaten da krisiak oportunitatea badirela, hori Asiatik datorkigun jakinduria, eta oraintxe momentu honetan non mundua apurtzen ari zaigun,
daukagu aukera zer mundu, zenolako mundua eraiki nahi dugun erabakitzeko. Eta denen artean egin beharko genuke hori, sistema gizatiagoa izan dadin, mundua bidezkoagoa, zaintza erdian jarrita, planeta bera erdian jarrita, normalean egin ditugunak berpentsatuta, berdefinituta. Eskerrik asko, Gotzone, zure aurkezpena interesgarri hori egiteagatik, puntu asko ikutu dituzu, eta pandemiaren diagnostiko nahiko beltza izan arren, azken finean, puntu guzti horiek landu izana oso interesante izan da. Ondo iruditzen bat zaizue, eta pixkat eztabaida aste aldera bakoitzari galdera bat planteatuko dizuet, eta eskatuko nizueke albezain labur erantzutea. Iratxe zurekin hasita ikusi dut, daukazutela proiektu bat hortz izenekoa, zuentzako bereziki garrantzitsua dena, hori baita zuen jasangarritasun hirukoitzaren momentuko adibiderik esanguratsuena. Orduan, eskatuko nizuke horren pixkat aurkezpen bat egiten albazenu laburki bada ere. Bai, adibide potolo bat da, badaukaguz beste hainbat, baina oso gurea da, danona, hemen daukagulako, eta orduan baderitzot interesgarria dela minutu batzuk oneri eskaintzea. Hortze izan, ikerketa eta garapen proiektu estrategiko bat da, eta bere helburua kostaldean daukaguzan itsasontzien isurpenak ahalik eta gehien murriztea da. Eta hortze izena hartzen da, gure teknologia esartzen dugun itsasontziaren izena dendik hortze zalako. Hain zuzen, hortze Eusko Jaurlaritzako flotako, itsasontzi flotako, itsasontzietako bat da, eta espaldidanik Pasaiako Blas de Lezo itsasarrantza bigarren hezkuntzako institutuak erabili izan dau eskola itsasontzi-lez. Orduan, oindala 4 urte, INGT-ametik esan genuen zergaitik, ez dugu gure itsasontziak elektrifikatzeko teknologia hemengo itsasontzi baten jartzen, eta danontzako onurak ikaragarriak izango dira. Orduan hasi ginean, erakundekaz, beste enpresa pribatu batzukaz, eta ikerketa zentroekaz eta unibertsitatekaz berba egiten, eta holako zenbait erakundeek, enpresak, unibertsitatek eta ikerketa zentru sortutako patzuergo bat sortu gendun, non INGT-amek lidergoa daroan, gure helburua itsasontzi hori, hortze hori hartu, eta teknologia barria jarri eta elektrifikatzea izan zen, eta 4 urte beranduago, helburu hori errealitate bilakatu da. Badaukagu hortze elektrifikatu bat, propultsio elektrikoa aukiko da orain, planta hibridoa da, eta barriro ere itsasontzi hori Pasaiako eskolak erabiliko dau, eskola itsasontzi moduan, eta gainera, hemen Euskal Herrian ez geunkan ikerketarako itsasontzi moduan bebai erabiliko dugu. Beraz, danontzako barri hon bada, eta hau, zer zan, azken baten, lehengo itsasontziak zer eukan, barne errekuntzako sorgailu diesel bat, eta motore diesel bat, dano badakigu, motor dieselak zelango isurpenak daukazan, zelango isurpenak bai gazi dagokinez, eta bebai soinuei dagokinez, vibrazioak eta eta kontsumoa. Eta orduan zer egin dugu? Aldaketa, motor diesel hori kendu, motore elektriko bat, lehen esan dugu, indarrek egiten osela motore elektrikoak, motore elektriko hori no kontrolatzen dau, gure frekuentzia bihurgailu batek, eta gainera bateriak sartu duguz, eta eguzki panelak. Barne errekuntzako egoana hori kendu eta txikiago bat jarri da. Nino bai izan dugunako sistema hibridoa izango darako. Zergaitik hibridoa, segunetan non dagoan, edo modu guztiz elektriko baten funtzionatuko da itsasontzi honek, edo modu hibridoan, adibidez. Portuetako sarrera eta urteretan, edo alderdi babestu baten dagoenean, demagun Urdaibain, adibidez, edo operazio izia behar da ingurune baten, ikerketa lanak egiten da bienean, hor modu guztiz elektriko baten funtzionatuko da itsasontziak. Beraz, diesela kanpora, eta bateriek eta eguzki panelek hornituko dabe behar dan energia elektrikoa, motorrea elektrikoak mugituko dago helizea, eta orduan, momentu honetan, lehen esaten gendun isurpenen murrezketa, momentu honetan isurpenak 0 izango dira, guztiz. Ez dugukiko ez isurpenik ez gazei dagokinekoak, ez soinuei akustikari dagokionekoak,
erregaien kontsumoa momentu horretan zerokoa izango da, eta oso, eta gaina isila izango da, ez? Gero, beste momentu batzutan, itsasoan barrenean dagoanean, modu hibrido baten funtzionatu ahal izango dau. Dana da, modu hibrido honetan bebai, guztira erregaien kontsumoa eta isurpenak 25% baten jaisten dira. Beraz, adibide hau, mentzionatu guran eban, gudanontzako interesgarria delako eta proiektu hau Euskadin diseinatu da, Euskadin garatu da, hemen probak, azken itsas probak, datorren astean ez bada urrengoan egingo jakoz, eta ja itsasontzia guztiz prest egongo da. Euskadin mailan holango lehenengo itsasontzia da, Espainian lehena bebai, eta munduan esku bateko atzamarrekaz igual kontadaik eguzten badiran. Beraz, oso gurea da, danok karro egoteko modukoa, eta nazioarteko referente bilakatzeko bokazioa dauka. Eta, hori da adibidez, gure jasangarritasunaren eta jasangarritasun hirukoitz hori bebai, ez Euskadi mugitzen daben hiru zutabek babesten dabe, alde batetik esan dugu, ez? Industria, gure teknologia hori sartzen dugulako, eta beste enpresa batzuk bebai sartzen dabe teknologia. Beste alde batetik, hezkuntza, hain garrantzitsua dugun hezkuntza, ez? Azken baten, teknologia barri honetan, Pasaiako eskolan, etorkizuneko itsas gizon eta emakume izango diranek, teknologia barri hauetan trebatzeko aukera aukiko dabe. Eta gero, ikerketa mundua. Oin artez dugu euki ikerketa itsasontzirik hemen, oin ikerketa itsasontzia aukiko dugu, eta beraz, gudanontzako, gizartantzako, onuragarria da, eta jasangarritasun hirukoitz horren adibide eder bada. Hori, gura nontzun zugazke partekatu, eta azken astetan gainera barrietan egon danez, apur bat kontekstuan jartzeko zer dan. Eskerrik asko proiektu hori aurkezteagatik. Iboni egingo diot ondorengo galdera. Mondragongo korporazioa osatzen duten kooperatibetan, Agenda 2030-aren kudeaketan, zein dira zuk ikusten dituzun oztopo eta elementu erreztatzaile nagusiak. Lehen aipatu duzu, besteak beste, Europatik 2021an eta 2022an funts batzuk etorriko direla eta garapen jasangarrira horietariko batzuk norabidetuko direla. Zein dira zuk ikusten dituzun oztopoak eta aukerak? Bueno, nik uste ari garela, ez? Nolabait ikusten guzti honek dimentsio asko dituela eta enpresara ekartzean nolabait beste arlo batzuetan moduan kudeaketan sartu behar direla, ez? Nik uste hemen gakoetako bat da guzti honetan ikustea benetan estrategian txertatzen dana, lidergo bat dagoela horretarako, eta nik esango nuke baita ere horrekin batera, nolabait ikustea, nik uste erronka potolo bat dela, bai gure kooperatibentzat, baina nik uste oro har enpresa munduarentzat, guzti hau ez ikustea enpresa jardunaretik aparte den zerbait, baizik integratzea, eta are gehiago esango nuke lehiakortasunarekin zerikusia handia daukala ikustea, ere ez. Etorkizuna lehen iratxek esan dugu, etorkizuna berdea izango da edo ez da izango, nik uste badagoela etorkizuna begira enpresentzat lehiakorrak izango diren elementu asko hemen. Transizio berdetik, baina baita ere justizia sozialetik, zer gauza bat bestea gabe ez da izango, hau da, ez da egongo eraldaketarik bakarrik alde batetik berdea bada, baina espalin bada justizia sozialek horren atzean, eta ez da ere alderantziz. Orduan nik uste hor erronka handi bat ala, honen hau estrategia mailan jarri eta kudeaketara jaistea, eta horretan lidergo bat edukitzea, eta horrekin batera negozioarekin lotzea. Nik uste hori dela erronka potolo bat, eta gero zera horretan ikustea aukerak ere, ez da? Produktu, zerbitzu berrietarako marko guztionek eskaintzen ditula aukera berriak, eta are gehiago, nik uste enpresak gizartean eduki behar duen rol horretan, beste eragile askorekin batera jarduteko eta elkarlanerako
hizkuntza amankomun interesgarri bat dela, ez? Eta administrazio publiko, gizarte eragile, zein enpresak marko honen barruan lan egiten badugu, segurazki ipar beraren atzetik joango gara, ez? Eta eraginkorreago izango gara, ez? Eskerrik asko, Ibon. Eta hurrengo galdera Gotzoneri luzatuko diot, bai hasierako hitzaldian eta gero zuk aipatutako elementuetan nabaritzen da kezka bat dagoela, alegia nola atera krisi honetatik, koronavirusaren krisi honetatik, inor atzean utzi gabe, ez? Eta modu inklusiboan eta solidarioan ateratzearena. Zuk zure lehengo hitzartzean hainbat proposamen zehatz aipatu dituzu, zeintzuk ikusten dituzu egingarriak direnak epe nahiko laburrean eta funtsean aplikatu daitezkenak. Zeren gauza bat da helburuak finkatzea eta proposamenak egitea, beste kontu bat da horiek ze puntutaraino praktikara eramateko posibilitateak barne biltzen dituzten. Bai, pandemia hau benetan erronka ikaragarria da. Larrialdi egoerak lantzan ditugu, eta baina lantzan ditugu lurrikarak, kolera edo alakoak. Eta pandemia honek daukana da mundu osoan dagoela, eta mundu osoan daukala eragina. Horrek esan nahi du berton ere egin behar direla gauzak, inoiz baino gehiago, eta esango dut ez gaudela ohituta berton lantzera, normalean beste herri batzuetan hango herrietako taldeekin egiten dugu lan, eta orain behar izan dugu zabaldu bertoko programa oso txikia zen, bertoko gizarte talde batzuei laguntzen ganean, baina orain asko eta asko gehitu behar izan ditugu, gehitu delarako oso oinarrizkoak diren gauzak egiten, jende askok ez du zer jantzi, eta hiladatan daude, Gosearen hiladak esaten diranak, jende asko eta asko daukate, eta elkarte asko dabil olako laguntzak ematen, batez pertsona migranteak, kanportik etorritakoak dira egoera larrienean daudenak, bate baliabiderik gabe, eta laguntzarik eskatzeko gaitasunik gabe, ezin garelako lekuetara joan laguntza eskatzera, orduan, ateak itxita daude momentuan eta horretan diharduten elkarteiari batzaizkio laguntzen modu berezi baten egoera honetan. Mundu mailan geure lanak bere horretan jarraitzen du, oso mugarri handi batekin herri askotan ez dago urgarbirik, herri askotan ez dago komunik lan ikusi dugu, herri askotan ez daukate xaboirik, zaten ari ginen eskuak garbitu, baina herri askotan ez dago nola garbitu eskurik. Eta hain zuzen hori izaten da gure lana larrialdi egoeretan, urgarbia laraztea eta sanitarioak jatzea, hain zuzen pandemiarik gertatu ez dadin. Eta horretan dihar dugu, beste erakunde askorekin batera, beste arlotak betetzen dituzte haiek, baina momentu honetan gertatzen da, oso kostatzen dela mundu zabalari begiratzea. Oso gaude gu gaixorik, zango dut, gaixorik birusa daukagulako, baina buruan badaukagu hor birusa sartuta, eta itxialdia sartuta, eta txarto gaude. Eta txarto gauden momentu honetan asko kostatzen da ikustea, entzutea, beste jende bat horren txarto edo txartoago ere dagoela, eta momentu honetan ez dago baliabiderik behar bezala larrialdi egoerari aurre egin ahal izateko, ez?
Gurean, estatu mailan izango dut, jarraitu dugu eta oso tinko eta izan da beste horrekin batera gure gai nagusia proposamenak egitea. Proposamenak. Gurean zorionaz ez daukagu zertan ura banatzen hasi, orduan gure lana izan da batez ere, ikerketak lantzea, txostenak egitea eta ekarpenak egitea eta proposamenak egitea, zuzenean eraman ditugu, gobernura, eraman ditugu parlamentura, ez? Eta bereziki izan dira fiskalidadeari dagokionaz, aipatu ditudan, zerga bereziak, ohi baino gehiago, ohikoak ez diren irabaziak nolabait banandu daitezen. Orain arte zergak ordaintzeko hutsune hori zegoen internet bidezko merkatuak eta baita ere finantza mugimenduen arloan, hor hutsune bat zegoen eta zergak ez ziren ez zegoen argi, nola ordaindu behar ziren zerga horiek eta horren gainean egin dugu proposamena. Eta proposamen batzuk izango lirateke momentukoak, orain beharrezkoak, eta beste batzu, eta horren arira proposatuko genuke fiskalidade arloan ere erreforma planteatzea. Eta gero beste gauza bat da importantea, azalduko dira edo azalduta daude diru laguntzak eta diru laguntza horiek jasotzen dituztenak arduraz erabiltzea. Hori da eskatuko genukera. Diru laguntzak arduraz erabiltzea. Eskerrik asko Gotzone, saio hau amaitu aurretik, ea galderari dagoen salan, ikusten dut online bidez, momentuz ez dagoela galderarik, ez dakitia salan galderarik dagoen, edo zuetariko batzuek komentario bat, edo galderarik planteatu nahi duzuten. Ez badago galderarik eta ikusita denboraz oso justu gabiltzala, berriz ere eskartu nahi zaituztet egin duzuten aurkezpenagatik eta ekitaldi honetan parte hartzeagatik. Eskerrik asko. Zuri.